Proiektuak abia puntu badauka, Gombrowiczen esaldi bada abia puntu hori. Milots poetari idazten dio. Gure literatura poloniaga hemendik ehun urtera, hemendik ehun urtera baldin eta polonierak irauten baldin badu hemendik ehun urte dago. Perspektiba hori, hainbat eta hainbat hizkuntzek duten munduan, eta hizkuntza hegemonikoak, hizkuntza gutxituak, perspektiba horretan, eskatuko zaie bost idazle, hizkuntza hegemonikoetako bost idazle handiri, hausnartu dezatela eta jar daitezela hizkuntza gutxituen larruan. Eta perspektiba horretan beren idazle lana ikus dezatela, eta horrek ekartzen dien hausnarketa eskainiko lukete azaro inguruan edo, Donostian egingo genuken bilkura batean bost idazle handi horekin eta izango genuke halako iritzi trukaketa bat bere lanak. Eta gero, bigarren momentu batean, beraiek egindako hausnarketa horiekin liburu bat argitaratuko litzateke euskaraz. Hizkuntza bat, modu agonikoan bizi dugun idazleak, eta hizkuntza bat inolako kezkarik gabe bizi duen idazleen artean, ze berdintasuna daude, ze berdintasun artistiko daude, eta ze desberdintasun daude. Hori litzateke aztertu nahi nukeena.